ni naiz Bertizenaroko alkatea, Andres Etxenike, eta batuia urte batzuk hemen udalan bueltaketa, eta ardura, hori da hemen bizin ongi bizitzia edo hobetzia Bertizenaroko jendiri eta hobetzi herriare. Bueno, da momentu gogorra da, nik batxot 20 urte hemen udalan eta kontzejun nabilela, eta ondarko urtia dire, ez dela dirurik eta krisisa eta hori dena, nahiko gogorra da, minio alere, egiten dire gauzak eta Bertizenan eta Bertzenoi zerritan ere. Alde batetik zen irigintzan plan bukatzia, gustazteikoa 10 urtera hor bueltaka, minio, ondarin ja onartu du Nafarroko gobernu eta ja atedan zinat. Bezaldetik bada hor Legasako azeralia lehengo laminazionestan hor badire 20 hektaria lurra eta horra berritzen alden poligono bat zerbaitola Nafarroko gobernukin. Bestaldetik hemengo taldeeri lagundu euskarari ere bai eta hola gauz batzuk. Bueno, egia da ja hiru kontzejo, Bertizena da araten dena udala bat konpuestu araten dena, batu Oieregin, Arbarte eta Legasa, hiru kontzejo. Eta hiruen plana orokorrak ateziren zinatez, lurra aldatu, gero saneamentuk eta dena. Alere geltzen dire gaz batzuk egin barrak eta horiek egin barko dire, Nafarroko helduen urtin ateko da arratun dena PIL, da plan de infraestructura lokales, hori ateko da aurrera eta orduan saiatuko gara ondarko gauzaia bukatzen. 4.000 euro gutxi biti. Normalen, bertze udalatan bizala da Nafarroko gobernuko transferentzio laguntza hori, gero katastrua eta impuestu gehiena hori da. Bai, badire hor pista batzuk arrelatu barrak eta gero Narbarteko trinketia ere nahi dugu aldatu kontzejukin telatua eta paretak eta badire beti gau batzu nun gastatu bai. Hor dago krisisa, nik usteo Acelor eta hor lanin honi gai dire jendia, gero ez da izan du problema hondirik, eta gero servizutan ere, iduridu ja hobetu dela dena. Eta nekatzaretan hor beti krisisa dago edo erratunte dagoela. Baina, segitzen zinat. Hori itxen dugu dena mankomunatu Donostian. Hor bada liburutegia eta ero bada zarretxea ez, nola hartzen pisutu, telatu garaten da, badire Donostian. Badire bi eskola, bat Legasan eta bestien Narbarten. Falta, bai beti badire gauz batzuk nahi ginula hobetu, nola zaila da momentu honetan, gustako dena. Jarrintako, badire gauz bat gehiago, hemen bada beti proiektu bat, ari dena luzatzera honiz da hor karretera duen badire gasolindegiak, eta ondun batzen hor proiektu diteko jatetxe bat eta hotel bat, eta hori krisisekin pixko elitu da, nahi dugu pixko behar izan mugitzen dugun. Herri beti izatunte problema bat. Beti herri handia eskatzunte zerbait udalara eta udalak ez duen ematen, udala da ez dutena ematen. Herri txikian ja personalizatzen da gehiago. Beti da, alkatik ez du man, eta hola, ez da, hori asumitu behar da, eta badire gauz batzuk iten aldu juzuna, eta bertze batzuk lehek ez zizula duzten, eta hori hola erran behar da, eta jendeek enteintzen du, batzuk ez dut enteintzen, denti bada. Ona, iarra behar dugu ona dela, ez dugu problema hondirik, eta behar horrekin egoten gara, eta ez dugu problema hondirik. Ez dakit, alkate indula bere lana ungi, eta zerbitu du aldun guzia bere herriri. Hau da Narbarteko plaza eta Narbarteko bizitze guzia hemen dagoela, ez? Alde batetik hor dugu aterpe bat, batxo 1 metro, eta atzeko aldinan da herriko kontzejua, Narbarteko kontzejua. Ondun dago eskola. Hau da frontona, hau dena, hor da frontona, eta ero bertzaldin hor dago
trinketia, hor Ikurriña eta Nafarroko gobernuko bandera ijurren onduan, gero eliza eta udalare hemen dago onduan. Bueno, hau da Narbarteko zubia, ina zen hori dela ja 200 urte, 1850 urtin. Da zubi bat, pues, 1913ko ugaldietan aguantu zuen justu, pentsatzen zuten jendia ja goiteko harri horiek botatzea, eta hasi zileken ja botabar zutela ja, orduan hasi zen ura bajatzen. Eta hola salbatu zen hori, zubi hori. Bueno, hori intzuten obra hori, pues, berez ditortzen zen ura handia, pues, horti pasatzeko. Egia da, haunitz aldiztan, ura handitzen deliken adarrakinta esten dela eta ez duela sobera laguntzen, baina bueno, laguntzen du zerbait. Hau da Santa Lokadeko ermita, hau da Legasan dago, eta itortzen dira haunitz hemen bai Legasatik eta Doneztobetik eta baita ere Gaztelu eta Donamaneldi duntik. Santa Lokadea zen berez Toledokoa eta Toledoko patronarea da. Martir bat, han izuten erromatarrak. Eguna itxenda hemen besta, batzutan nimizko igandia, lamati igandia irailan edo bigarna lamati igandian, segun noiz hurbilago tokatzen den Santa Lokadia. Itxenda bazkari bat eta musika eta itxen dire gauz batzu bai. Bueno, hemen ikusten dugu Bertizaranoko bailara ez, hemen imizin Legasko konzejua edo herria, gero atzera esigo da Narbarte, eta ja atzerago ja arbolak erdi gordia dago oieregi, eta ondarrin da Oronoz Mogiri. Minura, ja, bastan da, ezkerko aldin diren Narbarteko baserriak. Gero, mendi hori da Oteixungo mendia, eta denbora batin hori Narbartekoa zen. Eta intzeligen karretera berria 1850, pues Doneztekuk konseditu zuten hori dena Doneztera eramatia. Hori dela pues, 200 urte, lehenago bidia joaten zen hemen errekan alderdi untiken, eta intzeligen karretera 121 berria, orduan ja pues, Jose Paño zen Narbarteko lurra. Eta Doneztu garraten zuten, pues, Narbarteko ostatutan, amatzio ostatu batzuk, jendia mozkortzen zela, eta eroar batzen zutela Doneztuen, pues, kriston jaleuk eta hola. Eta Doneztu ez zutela posible sartu Narbarteko lurrean zer egin bartzen. Eta orduan, pues, bueno, egin zuten, eta diputazioa aprobatu zuen, eta argumentio hori dena joan zen Doneztuekun dako. Bueno, hau da oieregin, da erreparatzeko jauregia, horrei esia dago edo benpin ibiltzonte familia batzuk, eta hori dela 50 urte arte edo zerbaitiola izan duzen hotela gisa, eta etortzen dira haunitz inglesak. Egia da, orduan etzen izaten ura itxin eta hola, eta orduan joaten ziren behitiko zubi hor putzura, errepetzeko putzura bainatzera eta hola. Bueno, hemen bada erratunte itortzen zela Duke de Lancaster, berez inglesa zela, nio ez dakigu seguro zen Duke de Lancaster, edo izaten altzela bertze persona bat importantia Inglaterrakoa. Haure, bueno, erreparatzeko ondun dago zubi hau, da 1800koa zerbait jola, horreldu da Príncipe de Vianan eta hola, eta seguraski da erromaniko da, arko batekoa da, eta da Navarren den zubidik ederranati bat. Bueno, hau da Belatetik eduden erreka hor Marin eta Zeberia, eta honek alde batin, ezkerko aldin da bastan, eta bestaldin da Bertizarana. Hemendik antzina ja Bidasoak hartzen du bere izena Bidasoa. Bastanen ibiltze bere bailara guztian du izena Bastan, Rio Bastan, Bastan erreka.